Da bizi, bilagun ekarritu zure bai, zindia? Bai, oie gure laguntzaile imprescindibliak, vamos. Bai, Tina eta Jose Mari deitzea. Vale. Pantera rosa da hori, ez da? Bai. Baina izena daka Tina, Tina? Tina bestia. Vale. Hori paziente bate jarri zion, da Jose Mari gu jarri genion, ze beste pelutxe batei Maria Luisa jarri zion paziente bate, eta orduan, pareja Jose Mari. Jose Mari eta Maria Luisa, oso ondo. Vale. Eta hemen emango izkiguzu aholkuak nola garbitu behar dian, ez da? Hortzak. Bai, beti izaten da bueltaka, gora, bera, baina bueno, a ber, zuk esplikatu ondo. Esplikako izuetena da, batez ere hor txiki jakin. Ez tala bat erreixe izaten. Da, beti guraso danek esateie, ez diala lagatzen, normalean da 3 urtetik bera aurrak ez lagatzia, hortza garbitzen. Orduan inberduna da, alik eta eskarren. Da, hobeto da, aurra etzan da, ze fijatzen da esate dentistake pazientia etzan ite, eta gu atzetikan jartzegea. Eta hori da, haua hortikan hobeto ikuste alako. Orduan, olaxe jarrita aurra etzan da, karo, nik hemen, bueno, olaxe, ingo deu. Behatz potolua entzian artian sartu, nahi, olaxen. Bai. Eta importantiena batez ere hemen goian ite zeizkiekari espila, 3 urtetik bera naiz, Goia, kaletan bertan. Hemengo, batzutan aztega garbitzen da, Espainia hor nola saltzeuen, ez duela gatzen garbitzen. Orduan hori oso ze importantia Espainia gesto hau, sudurrean. Hori da. Orduan, zepilloak, gomendatzeianak txikitan dia zepillo zabalak, ez helduen istu eta luxe horiek, baizik eta eta harillako horra, o bigun xamarra? Bigun xamarra, suabia, hori da, bai. Ordu, ningo genuke, zepillo alaxe vertikalian jarri, da ezker eskubi, 1, 2, 3, 4, 5. Agina baldin mazka, aginetan ebai 1, 2, 3, 4, 5, da 1, 2, 3, 4, 5, olaxe. Goitikan, lehen da bizi, goitikan. Gainetikan, bai, eta ez du gehiago berre, Osa, 3 urtetik bera, 20 segundokin indezu. Osa, ez teu gehiago espero. Oitzen gutiare, bai, eta... Bueno, eta garbitzea, baino askar. Osa, inberda askar zen zela ez du egiten. Urasuek, ze da, terrible. Ordu noixe, erreixe izan bardu. Da, goiko hortzetan ebai, indiziakin Espainia ondo jaso, eta hortxe, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, da 1, 2, 3, 4. Tximpun. Eta hemen, enzialdiak eta goikaldiak eta hori ere garbitu inbehar dira, batzu mingaina ere garbitu inbehar dela. Bai, berez bai, baina justo esan dezun hori enziako zona hori ondo garbitzea, batez ere aur txikitan oso importantia, ze hor akumulatzea dana, eta hor azteiak ari ez danak. Osa, que bai, importante. Onna. Nik ere bai esate, eta batzutan, badaude hor, badak, eukiko endun guztet ja izorratu dala, baina bazan katxarrito bat ematen zinela botoiai, eta argitxo bat pizte zala. Eta argila itxaldu arte garbitzen non behar zuen. Bitu, ez da baizki. Ondo zeon. Hori bai, guan ja pila gaztau zan, da ja aldatu du ezea, eta guan ja ez da kagolakoa. Baina, aproposa zan, aproposa, irutu zitaiten. Ilusi egiteien edo zer, azkenian pixka motibauko ituna, beti ondo dator. Eta gero arillakin ebai egiten, arilla noiz hasiko ginen txiki batei pasatzen. Hortzak juntu dauden puntutikan. Segun nolako hortza dazkan. Bai, hori da. Eta gero izaten da beste katxarrito bat ola ura presioan botatzak gero, nola ditzea hori? Irrigadoria. Hori, beharrezkoa deu, ez deu beharrezkoa? A ber, ez dago gaizki, baina berez arilla hobeto dago. Arilla hobeto dago. Bai, horren, baina bueno, oza... Eta arilla aparte ere bai, guain ere baingo jo beste, baina gaur hainbeste gauza daude, farmazian, eta badaude beste makiltxo batzuela ziran puntxakaela, eta gero hemen ari txiki bat bezala daka, Bai, oieke ondo daude. Bai, baina aurrakin ez, Aurrakin, arilla, eta detxo daude, aritxo batzuk, dianak arko, beitu oiek, ez ditugu ekarri, baina arkotxo moduko batzuk, aritxo batekin. Di arabilita botatzeko, eta oiekin erreixagoa, zekaro, olako hau txiki baten... Bai, hori. Nik oso juntu dazkatortak, eta hor batzutan arazu egititut horrekin, sartzen, eta gero ezin atea, eta gero plastikoak jotzen eskalea, ez ateatzet, lortzet ateatzia, baina kosteitez, batzutan arilla pasatzet, hain juntu dazkatortak, atea inbiarretela, kanpoka ez dititen, barroa bai, baina kanpoa ez. Hor, nik beti guraso esate dietena violinista bezala, beti mugimenduan arilla sartu, eta ateatzeko ere, beti tris. Bale. Mugimenduan. Batzua azten ezola, eta ez dakit igual inpasti txiki bat, arilla ere puskatzen astea, eta me cago en la mala. Bai, hobeto, zestela hor gehatzeak atiauta. Bai. Bueno, lanian garritu behar deu pixak, bale? Hau tximen, hemen dutzi Jose Mari izan, ez da? Bai, Jose Mari, eta tipulina moztuko zu, bale? Oso Tipulina inbiar deuna da Julianan. Inbiar deu, zu toña, sustarrak endu, lehen da biziko gero usa, eta Juliana moztuko dugu, bale? Bale, oso ondo. Bueno, eta zein izaten dia arazo larrienak? Txintxarrak hori izatenak, kariesak dia, arazoak? Aurretan batez ere, bai. Piskata... Bueno, eta ero mordida desegokilak bai... Mordida, nik adidez,
bueno, 3 semi aukiet, baina 2 dazkat, eta ja, hortz, danak atea zaizkia ez neskua, bueno, danak uste baietz. Asuntua da, batek perfecto dazka hortzak. Perfecto. Eta etzun txupetik erabili txikitan. Eta alabak txupete desente erabilizula, dazka, hola, nahiko momentauta pizkatu. Ez dakitan, txupete gatik, dentista asko esan bai, txupete eta gaina desente denboa eukizula. Eta genean txupete egiten dara bai, hortzak moitu iteizkigu, ez da? Bai, hortza baino bakizu zer dan importantio, ezurra. Ezurra, paladarra, odana moitu iteigu, ez da? Bai, zazkenian itxupetiak obligatze gaitu mingaina eukitzia behian. Eta berez, guk eukiku beharko genuke... Naturalkik goian egon behar du. Bai, dana, saldian zarata bezala, bai, hor goian. Bai. Hori da, bere lekua. Komazulu. Vale. Orduan, karo, txupete asko erabiltzen duen bueno, txupeti erabiltzen duen aurrak, dakae, mingaina behian kolokauta. Eta hori asko luzatzea da, azkenean paladarra aztea, gorak, oza, istutu itea, eta gorak aztea. Orduan, arrisku gehiago dakae, gero... Arazoko etortzeko. Bai, eta ez bakarri mordidan, azkenean mordida, ni dentista naiz, eta bai, noski emateotela garrantzia, baina da pixka lo de menos, arnasketan asko eragiteu, azteia arnasa gehiago hautikan hartzen, da horre badazka. Ba, nire alaba bitu gaina hautikan hartzeko arnasa desente, eta gero segura mokuak eta atazka hoite zaio, eta bai. Karo, bai. Hori bada okerro. Eta, ze arazo gehiago topatuko ditugu adibidez ahotan? Batez ere hori, baina batez ere gestiona berdana askotan da beldur hori. Osea, beldurra askotan ez dala igual behaiena da, guk nahi gabe transmititzei egun beldur hori. Eta hori da, askotan gure lanan parte handi bat da prebentzioa eta beste parte handi bat da behaiek alik eta esperientzi goizuen aukitzia, eta luzera lasai etortzia. Eta dentistara, oso nervioso juten dia umiak? Bizkadanetik egotea, Eldua gehiago, igual. Ez que hori da gauza. Igual esperientzia pasata, baina zu esaten desuna, igual esperientzia hori isladatzen dio umia eta ja beldurak juten dia jakin gabe noa dijo, aztenia ja, ez da? Ez que batzutan laguntzeko ere esateitugun esaldiak ez gara kontuatzen zenbateainoko, osea, adibidez, zu aurrakin jute zaren diztan ganata, lasai ez da ezerre pasako, igual aurra ez da, karo, igual ez da kontuatu zeo ze pasako, ala, bixe, hobeto da gauzak deskribatzia, osea, bitu, jungo geha, izena esatiare ondo egotea, jungo geha Mikelena, eta Mikelekin goizkizu hortzak zenbatu, eta behitu, eta igual argazkitxon batin, da punto, eta jazta. Horrek gehiago laguntzu, normalian. Ba, esan beti dago familian baten bat nahi eula hortzak eroitzian entitago baina, ez da? Hombre, nik ere uste lenotiko aineare asko aldatu dala. Leno pixkat brutu gagoa zinaten. Guain ja, anestesiatxuak eta, ez dakit, nik behintzat hori somatu dut, nire dentitan ebai, leheno pixka borrutu gazian, nahi ez, igual sukaldarik ebai, eta pintoriak ebai. Dana pixkat lasaitzen nahi geha, eta jendia hobeto zaitzen, da ondo kudeatzen, da, ez da? Bai, nik uste azkenian jendia lasai da goxo, tia importantia dela, eta gero ez da garrantzi gehiago izaiola ematen horrei, eta bai, desde luego. Bueno, eta behin, are iristen badia ja kontsultara, eta ume bat da oso bildurtuta, o ez dakila noa jo, zein, nola laizaitzen dezue? Josema jateatzea orduan, o? Hombre, Josemari gu baino lehenu ateatzea. Bai, Vale. Ez, askotan, bueno, entornua asko saiatzea zaitzen, jantzitare jute beha, ez gira, bata txuri zatarra batekin juten. Ja, emateula dijoaztela, zera, hospitalea, o adibidez, ez da? Itxura hori pixak endu. Bai, kamiseta, oza, gure pijamakin jutegea, baina pijama horre bazka bere marrazkiak eta, gabinetiare dekorauta dotea pelutxiakin, eta perritxe eta porrotx, eta, bazka otrastuak. Eta horrek asko iteu, horrek 180 esango nuke iteula. Eta gero, tontakeri dia, aurran altura geiztia, adibidez, oza, karo, aurra horbeia maldima dut, azuke mendikan hitzeite bai oso, azkenian... Ja, ida... Bai, goxoetasun hori pixka galduitea, orduan, aurran alturan jartzia, goxo hitzeitia, galdetzia, edo zer gauzataz, ez dala hortzakin zerikus, zemuz oporretan, zein dezu oporretan, pixka desbiatu, ez da, atentzioa. Bai, hori da. Eta gero esplikatzia, niretzako basikoa denbora guztian da,
esplikatzia ze Zeiten aizean. pasakoan, bai. Ja. Baina... Ni hor nahiko pesana, dentista, ¿y qué me estás poniendo ahora? Ta zer da pasta hori? Ta zergatik jarri diazu argi urdin hori? Ta zergatik Zu galdetzen diozula. Ni beti galdetzen. Ja, baina eske, osea, arrazoi dakazu ze, helduakin ez dakaba inbesteko itura esplikatzeko ze aigean iten, Me danei? gusta zeidan iten Claro. nire agoan gaina, osea, esatezu guain pasta ba, gero bestia, Claro. una zulatu, gero bestia, bai. Bai, ba hortako izpilu bat eskatu jozu. Ja. Bueno, igual faena bat iten nahi zure dentista, baina. Guk asko, osea, izpilua jarrite ditugu gauza asko, ba, behaiek ikusteko, bueno, in baino leno, dana esplikatze zaie, ba, hortako dazkau pantera eta behaiei enpastiak iteko, de hecho enpastia dazka, inda. Orduan, hola ikustegu pauso bakoitza zein dan, eta horrek beldurrasko kentzen. Zezkenian gero egia da, ustet, ez dola mina ez dala ematen. Ja. Dala gehiago, ba, Impresioa, gaizki ona, ez da komodoa ez da, baina... Ez da komodoa. Nik esate jo batzutan bai, utziazu beste hori, hola, nola txistua jasotzeko hori, utziazu, Ah, eta behar aspiradora. jasote izu, baina igual hemen gan... hartu lasai. Bueno, oso ondo. Hemen bagoaz, ikusi zuen brotxeta ze bereziak inditugun, eta inbiar deuna da, beitu, hemen, tipulina martxan jarrila. Tipulina martxan jarriko deu, pina zike vuelta eta vuelta, ikusi zuen, ja, xigortu diala, eta hola ikutu bada, hola ikutu goxo bat emateko, ba, gero zapore hori aukitzeko. Eta umek, zein berdea, umekan utzita zuen kontutzi, aurrezkola izango zen da, oin berda bertan neon gurasoen gutxienez. Bakoitza nahi duna, inberda. Bakoitza gustua sentitzean hori. Baina egia da leno bat zehola tendentzi haundila gurasoak, oza, nahi hori erakutsi zien karreran. Oza, gurasoak kanpoan, ze behaien beldurrak transmitite dituzte, da, ba hori. Eta egia da nahi lanak erakutsitela ez dala, hola, azkenian aurra goixo beti gurasoak ineongoala, eta guraso guztien nahi duela lagundu, azkenian, orduan, ba, etortze da aita bat o ama bat oso urduri da hona, eta nahi gabe hori transmititzen nahi dana, ba, dano gaude horri ikasteko, da, erakustia da, eta listo. Baina orokorrian, nik oso esperientzi ona eukie gurasoa barruan egon da. Ja, bai, guraso bat oso bildurtila, dentistak, Bai. ba, igual, hori hobeto da, Bai. kanpo notxen gelitzia, Bai. eta osabakin etorri lasai Hoxe, etorritzen badu, bai. edo... Bai, tal cual, da, ez da zer pasatzen, o aita ama ordez, o ama aita ordez, edo hori, aitona mona, o dana dalakoa. Baina bai, nik uste ondo daula gertuko norbai goxoteko eutia.